Nik guztot, a ber, gogorra ba, bai izango zen, baina igual pelotan eskuek asko sufritu da hori egize da, eh? ez da kirol bat errez hasi ast, alzaren jolasten. Eta, bueno, lehen esan eh? gune, oza, sea, azkenien zuena konzentre eh? eta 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 partidek ba nahiko intensak di, eh? Da igual badeko gu momentu bat, apurbet. Nik uste dut guria dela luziaua, ba, o sea, gogorra luzera eta zuena intensoa ba, eta momentuko... Denbora gitxi hauan. Gizot, psikologikoki txirrindu laitza, igual gogorra bat dela. Azkenean, denbora asko zauz bizikleta ganean zure gauzen gan pentsetan, eta pelota partidu baten ba... Eko esos beste gauza batzutan pentsetako, baina oso adigon behar ba, da... Denbora askorik ez dagozu pentsetako, pelote. Tanto ti, tanto era. <susurra> <susurra> Nik txirrendu eritza Olan, serio serio ez, o sea, bizikletan urten lagunekin herri inguruen bai, baina ja sta, asko gehiago ez. Hori. Nik hori pelota txikitan ba beste dosen kirolo esela ikastolan taola bai, baina Bai, herriko frontoi edo ikastolan bai, bum. Baia, serio ez. <hazán> Nori no zengo zan pelotari hobia? Ba, zuan, en fijo. <laughs> bueno, eskuek ikusi biko ziren, apur Bai, bai. Nik ez dagoetan eskurik. Baina nik pentsetan duzu, gani zen gusala hori <laughs> apelotan bai. Bizelik, eh? Bizek esprinterrak, no? Nik uste txirrendulari bezala izango ziela diferentiak. Ez dakit, nik ikusten dut e, amaia esprinter eta motzagoa intensua bezala eta olatz luzera gehiago. Bueno. Ez du pentsetan, ez eh? du pasientzirik <laughs> berak bezala. Ez eh? du pasientzirik bizikleta bat <laughs> enganean ordu asko es, goteko guk, eh? Ez, ez, Ba, entrenamentu egazkenien eskus, ez asko entreneu eta entrenamentu bakotzen ordu asko ezin zara egon, o egazkenien sea, eskuek ap, bueno, apurtu aldo zuz edo, bestot esango, baina min hartu hartu, orden eh, astean bi aldiz frontoien fronto edo lan Baina gero hori, bueno, gero bakotxak bere konture be, ba, zoz so behar dugu, ez fizikamente, Azkenean partidoko gorrak izaten ondo mantentzeko azkenean bakotxak Be, bezin dozu bakarrik frontoiko orduekaz egon zehoz tantzean ez dozu bueno, guk bizikletan egunero, igual hastin baten deskanso, eta, bueno, ez da, denpora, ba, depende, ez da? Bako itzan araberan ikustot. bizitzan eta bakoitzan itzan eta arabera, ordu gehiago gutxio, baina hastian zei egune entrenau hori geixenok. Ni nire kasuan konpaginatzen dut ikasketak eta bizikleta, ikastot ingenieritza eta eguneroko entrenamentuak. Ba, nik eh, azkenien en umeak entrenatu egite orden lana eta entrenamentuak e konpaginatu paginatu behar diz, azkenien ezin gara bizi gure kiroletik, orde, ba, bueno, konpaginatu behar diz. Ba, nire be, bueno, e, erizaintza nahi ikesten, eta ba, entrenau ikesi eta lagunek azurten bai. Eta nire kasuenik ikesi lana eta pelota konpagine behar duaz, azkenan hori, ba, olatzen moduen egumeak entrenetan dutez, gero magisteritzaik ez dena eh, eta azkenean, ba, gero be fronteko orduek egiten duaz. Ez, pelotanen estau, emakumetan ez da urin horretatik bizi aldanek. Azkenean, hoindala eh, egitziko kontua da, hoindala eh, egitzia zignen pelota munduen eta, ba, soritxarrezun dino ez da eman kasurik pelotatik eh, bizi aldanek. Ez, eh, azkenean, eh hori ez, mutietan be nahiko, nahiko zaila da azken goi maian dauzenak bakarrik bizi dizortatik eta landabe dabe eukibi da bezozer azkenen kirolei bilbidea oso laburri da, orden badespa ukibida eukibi zozer eta, eta bigarre bigarren maian dauzena muti ebe, batzuk ezti dibizi hortatik. Orden, Eurek ja urte asko doaz, gu orain hasi gara, egiz eta urte gitzitan pauso asko mondizela, baina onino nik bide luzea deko gula orte bizi alizeteko gurean kirol bezala nik uste toroko dela eta bai dau eh, e, ontatik bizi dana, baina bai die gutxi. Kontauta poliki-poliki ba, pelotan bezala doi aurrera, eh, emakumezkoen kirola bebai, eta bai eta badoia aurrera pausoak emuten, baina ondio bastante geratzen da itxeko. Ja, da, latxek esan den moduen e, beste gauza bat eukibizu lan porzea kaso. Bueno, erokorrien emakumeen kirola gehi oin ikusten da, telebiztan, ta. Bai, azkenen gurtitan nik uste dukio dela purtsuet boom hori ez. E, nik uste dut komunikabideek eta bai saiatu dizela bultzada hori emoten, ze azkenen inbertsiño bat da edo saiakera bat da. Eta ikusi dales jenteak erantzun da bela eta neska bai pres gauzela maila emoteko, ba, nik uste dut apostu hori indala, eta gero eta gehiago ikusten dizela bai gerota gero eta gehiago entzuten da eta pelota gero eta gehiago entzuten da. Orduan, nik uste dut horre pausoak dizela, eta baina oraindik badauela desberdintasun hori. Gero eta txiki hau dela, baina bueno, oraindik hor dau. Nik ez tan neskana, ez da muti jenaz. Azkenean pazientzia asko ki behar da aurrean egoteko, zen bueltako oso luzeak izan dira. Nozapinean bueltaren bat edo bai ikusi dut, eta igual karrera baten zati bat edo bai ikusi dut, bai azke osori hori guztea oso gorra iten jaten niri, eh? Ba, niri amaierak ikusti guztetan egin. Azkenean go kilometroak horrek politxek izaten diz, apurtxeet dauenean, eta neskana bai ikusi noan oin ez da itxuli da edo hori dagoena, eta hori bai jaja, bueno, ikusi eta apur bat, eta dagoen ondo, iniziatiba politxe. Ni nire kasuen ez pelota, ez bizikleta, ez isa ez errestot ikusten telebiztan, hasi que pelota bez. Baina, nizu bane modu den, azkenien, <laughs> ez da ikusteka. Ba, popularra igual, egize da futbola dala hor, baina futbolak endute, txerrundularitza indarra hartzen ari da, da, igual saskibaloia be, Ni bueno, gustu oso gure diferentia dela, pelota bai da, hemengo kirol bat, hemengo jatorrixa daukona, eta bizikletia mundu mailan danien da, gero bai egixa hemen dauela asko, baina ez da hemengo kirol bezala orduen. Ez baina zirkularitza egixa da, bai mutietan da neskaten afisino asko da sortzen dala. Euskal Herrikoa ostait gure gauza bat moden bai, kultura hori. Bai. bai. Ta azkenien hori pelota bai ikusten da, ba herriko jai guztizetan eta baina gero hori baya, metik urtetan zara eta eta ez da inbest ikuste. Nik uste eta azken bat egitezunean begiratu behar duzu lapur etorkizunera ez? Eta nik uste ba, enpresa batek ikusi behar deu apostua egin ezkero kirol baten edo modalitate baten horrek bere frutuak emango dabezela eta horregaz ba, sozer polita eta Nik uste dut Eh, diru bat eh, emoten danean eta ikusten danean gero or, diru hori ondo aprobetsatzen dela, ba bueno, inbertsioa ona da, eh? Azkenen bueno, aden hori ikusten da. Azken etorkizunera behitzu eta eta ta ta inbertsioari produktibitatea azkenen em, emakume moduen niri gusteko daten non horretortea eta inbert eh, emakume kirol baten estekona inbesteko presupuestoa da hor inbertitu gusteko daten eta bultzatzea ba, kirol bat igual ba esteko nain besteko indarra edo edo behar da diru hori inbertiuteko. Niri emakume moden hori gustu baten. Honen astai badan edo hori, baina baina nik gustot azkenen lagundu behar dela, ba, berdintasun hori lortzera eta horri inbertiuko nebala, gustu dut. Bai, nik azkenan nik errek egin sabe moduen gugu ez eta laboralkutak ez azkenean emakumean pelota praktikamente hilde egon zen, egon denpora bat egonda emakume pelota esan existituten eta bintxet ba guri emondoskoen laguntza hori, ba nipe igual holan kirol hil bat edo ikusten ez kirol baten babe bai hor inbertiduko negala laguntza hori eskaintzeko. Bai, azkenien lehen komentu egune, e, apostu egin bidabe bai, eta batzutan ba ondo urtetan da eta beste batzutan ez. Niri txirrindularitzatik dekien kompromiso hori, ez, azkenean e, eta kostantzi hori, egunero urten merdozu bizikletan, eurie, kriston beroa edo edo, edo eta dekien kompromiso hori eta ez dana emoteko esfortzu hori egiten da benean, niri hori ba, miresteko airu itzen ez? Azkenean guk beti neguen zein frontoi baten barruen gauz, eta gogorra da, eh? baina nik uste hori txirrendu lai horretatik ba, psikologikoki gogorra dela eta dekien ba, zita, e, indar hori ba, nitsako zita, eta presia egiten dut. Nik uste dut, kirol mundutik, oza, begira, kompetizio tik eta aparte, entrenamentutan oso politza dela, baldo zuela batera entrenau, oza, ez dakit, errezago dela, ba, ortu beterako juntau, ez dakit zu eta batera entrenatzea, seguk asko bakarrik entrenatzen dugu, orduan. Niri taldean kompetiute bai guzteko edaten, azkenean talde E, zentzazio gehiago eukitzea, ez? Azkenien egiz gure bikoteka jolaztu gula, baina jarraitzen dugu izaten nahiko individuala. Azkenien zu zure era soaz, zula bikote bat laguntzen, baina nahiko individuala da zentzu horretan. Orden, bai, bai ikuste hot, ba, talde baten e, giro hori ba, oso polita dela, azkenien dano batera hobetu, dano batera lagu, elkarri laguntzeko, eta hori bon, bai, bai izaten dara nik usteko polit bat. Egiz edo nik uste dut gure kiroletik hori So, oso parte hona dela se bai dauko parte individual osaundixa bakoitzan entrenamentua bakoitzan esfortzua eta bakoitzan karrera baina horren atzian gero dau talde bat eta bakoitzan esfortzu hori ta, batzen dau talde horrek orduan niri asko gustatzen jata e, parte horretatik.